pixka zer da gertatzen dena, COVID-aren aitzakia pixka erabili dute, baina... Eta ez da gertatuko den COVID-atak edo, berra horrek horrela jarraituko duen edo irikiko diguten. Eta ikusten dugu este zon alde batzuetan, ba, nahiz eta COVID-a dago, ba, irikin ikustela eta jarra ikustela horrelako ba, kukulu batzuk, eta hemen ba, ikusten dugu ez dago latarteko biderik, eta bueno, bai idatzi bat egin dugu, ba, alde batetik azalpen eskatuz, eta ere, ba, gurekin konta dezatela eskatuz, ba, nahiko horike, ba, parte hartu prozesuan, eta... Eta bilenatxe bat egin eta irten bideak, topatu, oza, holako espazio publikoak ezin daitezkela itxi. Eta arrakalak ez dela, punta guztia dugu arrazoi bat ematik eta bestea batik itxita, eta, bueno, ikusten dugu pixkanaka, ba, kaian genituen ekintza asko ezin ditugula egin, eta pixka da eskubide gaitzea egin hau ditzen dugu. Eta, bueno, gantzak nada jakin zer gertatuko den, eta zein zen ditu izan dezakegu, ba, nengo abiztan leriak ez izan galdu horrelako aukera. Ba. Eta ez dugu larra indikatzen bakarrik bainoa, ba, hemen gauza asko debekatu dira, ez digute usten aurrek ezin dute arrantza egin, hau bainua zaparte ba, umeentzat jolaz lekua zen, karramarroak arrapatu, eta bueno, ba, baren aitzita. Baldu egin datu, leku honek azkenean duzu da, du, pasea lekua dira ere, eta hona zera.